Egunon, Jose Angel. Egunon, ongi etorri, nire herrira. Nik hemen egin diat lo, Bai, bazakiak, aspalditik. Ez Bueno. da aukera txarra egin, Bueno, ez dakit. Gu hemen bizi gara, Zarautzen ja aspalditxoan, ia dozena bat urte. Zuek aspaldi aldeginak hemendik. 50 urte pasata. Beraz ez dakit, zein etorri den zeinen bisitari. Baina tira, hau etxe seinalatua, bueno, Zarautzen oso etxe seinalatua, musika plazan bertan dagoelako, etxe dotorea delako, historia handikoa delako, eta zuentzat zer esanik ez, zuek hementxe jaio eta haziak zaretelako. Bai, hauxe da, makatza itxia hauxe da. Gamen jaio minet danok, egune famili, nire aitak eta hemen egite zuten bere bizitza. Eta nik 18 urte arte, inguru hontan bizi izan du naiz. Horretik, niretzako garrantzia duen honek, alde honek. Etxe honek eta inguru honek. Itsasoa berbertan dago. Bai. Inoiz entzun izan dut, Imanol Murua zenari entzun nion gainera, batzuetan, oldarraldietan, onaino bertaraino ere iristen zela ura. Bai, nola da, arrazoi daga, gogoan dut. Guk amentzea jartzen genuen, paneltxo bat, ez hartzeko urarik Urik ez hartzeko. Eskatzera eta gero, ikuli ura, hartzen zen. Bai. Beraz, itsasoa goraka doala, baina orduan ere sartzen zen. Bai, hemen itsasoa jotzen dunean, bortitz jotzen, eta behin baina goiogotan, gogoan dut. Bueno, hau kale basarria zen. Bai. Bueno, erdiaroko dorretxe bikaina da. Hemen, ez dakit asko aldatuta dagoen, aurre alde hau zuek umeak zinetenetik. Asko aldatuta dago. Aurrek aldea bakarrik. Balkoi bate bazen, da, hortik ikusten genituen guk gure zea guztiak. Ez da, hemengo festak eta egizu guztiak. Gogoan donik beste, dakate, lehio hortatek ikusi nuen behin, Carmelo, bere emazteakin, Carmelo, atezain. Atezain mitikoa. Mitiko hori, bai. Hor eserita, mentxe, Otamendi, hau holaxe da, hau hotelare bat zen, eta hortxe eserita. Eta, galitu nintzen txundituta, noski. Hortik begira honitzen ez da gizuen, alde intzunten arte ez da. Eta orain antzeko zerbait sentitzen dute beste askok eta askok zu ikusten zaituztenean? Ezten bestean barruan jartzea zaila da, baina agian izan daike. Oroitzapen honak alditu zuzuk aurtzaroaz? Zorion zu izan zinen, aur zorion zua. Oso ona. Oso egia esan, geure, egiten genduen guztia, jolas asko egiten genduen, ikastezetan ere gustora ibiltze ginen, ez genduen olako presiorik eta bar gauzak ikasketetan eta bar, nik ez dut sentitu bintzat olako presio handirik zehatzeko, lanean eta ordu asko sartzeko eta bar. Eta agian pentsatzen zuelako ere, basarria hortze egon eta basarrian ere lana hileikian eta familiak ere, ni mutil bakarra esanik etxean, bazatzeko zuen, ez badu balio ikasketarako, basarrikako barriko. Hemen egingo du lana. Zuek txikitatik film asko ikusitakoak zarete? Bai, egia da. Porque hemen hau da, modeloa, zine modeloa, ametxe da, bertatik. Ondoan daukazu, 20 metrora. Bai, eta gero hemen paneloa jartzen zuten zein, ez? Publizitatzen ze pelikulak botako zituzten da horren ordaina. Horren trukean? Trukean, esaten zen, bizarrera eukitzen genduen doainik zinetara joateko, eta gara, nik aprobetsatzen nuen asko. Nik eta nire izeko batek bila da noski, baina aprobetsatzen genduen ondo. Ikasketak, zeuka aipatu dituzu, monjekin hasi zinen zu? Bai, miserikordila ditze joan zea batzean, eta gero, aitak lasailera pasatu zintuen. Bai. Eta izan zuen horrek bere arrazoi bat. Bai, nik gero enteratu nintzen, baina itxuraz izan zuen, zeren komentatu zidan zea berak, Mano Ignacio Olabeaga zen orduko zuzendaria zean, lasaile ikastetxean, eta nik sartu nintzen horra, zea eta gero, hasita gero, ikasketak hasita gero urte hartan, ez dakit ze urte izango zen, baina sartu nintzen, bai. Eta atera zidan hortik, eta eraman zidan, monjitatik, eta eraman zidan,
Eta, bueno, itxuraz, zegoen izugarrizko presioa zuzendari horreri zehatzeko, botatzeko edo, filmak eta jartzen ari ziren hemen eskuindarreko jende batzuk, eta Ura euskaltzalea zelako, euskaltzalea eta euskeraz kanta batzuek eta erakusten zuelako zean, ikastetxean, eta hori zen itxuraz jola. Eta nire aita enteratu zenean, hartu zidan eta solidaritateko zea batean, alkartasun gesto batean, esan zuen, bani nahi dut, nire semea hemen ikastea. Eta nek hori esan, hori, gero enteratu nintzen, baina, asko, zehatu ziren ez da, asko unkitu ziren. Zuen aitaren sensibilitatea ere erakusten du horrek. Zalantzarik gabe, zalantzarik gabe. Beno, ez dakit, askotan etortzeko ohitura duzun Zarautza, jaioterrira? Nahi baino gutxiago, orain, aspaldi honetan. Naiz eta emaztea ere bertakoa izan? Bai, biogamengoa gara eta horrek ersten ditu gauzak, ez da, baina ja finkauta gaude Bilbon, lanarean daukat, eta batera eta bestera ibiltzen naiz oraindik, eta orduan kosta egiten da, bilatzea, neguan da, kosta egiten da. Udaran da gehiago tortzen gara, noski. Bueno, joango algara itsasbazterrera eta hemen daukagun maleko hieder horretan pasealditxo bat hemen. Bai, nire ibilbidea hau zen beti, nahi dut esan ez dago inongo problemarik. Ondo, hau itxuka ere jongo nintzen dik.